Kaixo Miren, eskerrik asko hemen egoteagatik, ziruliruli saio berri honetan. Berriro ere, une estudioan gauz, Durangoko azoka delako, baina horren inguruan zuk badakizu nahiko, ezta? Bertatik zatoz eta bertara itzuliko zara gero. Bai, gaur eta aurreko egunetatik eta igandera arte hemen barruan eta prestaketekin ja aspaldi hasita, beraz, erabat barneratuta, bai. Eta lehenengo, hitz egin dezagun zure lan berria aurkeztuko duzula, baina lehenik eta behin baita ere, oholtza gainean igoko zara, imprebistu gisa kolaborazio bat egiteko. Bai, zorionez, eukidote ohorea Kokein talde ibartarraren azken diskoan parte hartzeko, eta Atomika du izena, oso disko polita egin dute. Eta aspaldiko laguna dira, ibartarrak, eta miresten ditut pila bat, eta beraie gainera gu ikusi gintuzten hasten ere bai, musikan munduan, eta orduan, kriston ilusioa inzestan, berekin kantatzea, eta gaur ere esan diete ia ingo dudan, eta noski baiet, igoko nez berekin kantatzea. Nola ez esan, eta gero, nik uste dut mundu guztiak ezagutzen zaituela, baina Miren Narbaiza, Mize, oraingoan zure bakarkako lanean, eta aurretik Napoka Hiria bezalako taldeetan ibili zara, eta gaurkoan zaitugu hemen Lautada zure azkenengo lana aurkeztuko duzulako. Bai, hasi nintzen bakarkako bidean 2017an, eta atera genuen hor lehenengo diskoa, izen bereko diskoa, gero 4 kantuko EP bat, Zilar Printzak, eta urten, 2022an, Lautada bigarren disko luzea aurkezten ari gara. Lautada, baina ez da batez ere laua, ez dakit noranin joko hori, bidai izugarria delako. Hori nahi eta egin zenuen, gero aurkitu zara hor, edo zergatik deitu diozu baita Lautada? Lautada izan da pixkat eszenatokia, duela urte batzuetatik Araban bizi naiz, eta horrek eragindu desente prozesu guztian, paisaiak berak, ahalbidetu dit berriro hastea, arrankatzea, sormenarekin pixa konektatu, idazten hasi, berriro imaginatzen kantuak, eta hori izan da pixka bat, papera izan da Lautada bera. Eta horra zinez pixkat marrazten eta berriro irudikatzen disko bat, izan zitekeena, eta bar. Eta pixkat eman dit aukera, distantzia hartzeko bezala, eta argitasun asko jaso dut, zeru luzeak, zeru zabalak, eta distantzia horrek ere askotan niri personalki behar dudan zerbait da, sortzen hasteko berriro. Eta Araba bera, bada pixkat Euskal Herrian bigarren plano baten geratzen den terrenua, lurraldia, eta horrek asko lagundu dit pixkat konzentratzen, ez? Eta etorriko dena pixkat sukaldiako lan horrekin hasten, Eta horregatik jarri diot baita ere izenburu hori diskoari. Eta egia da ez da disko plano bat, dauzka mundu pila bat, bere barrenean, Nikolan sentitzen dut. Dela kantu mota, edo tempoak, edo testurak, daka pixka danetik, bai. Eta Forbidden Color sigiluarekin atera duzu, portada baita ere oso ederra da, ez dakit nola konposatu duzuen, gainera baita ere arte disiplina ezberdinak daudela esan daiteke edo deskribatu zut, mesedez. Bai, azalean dagoena pixkat irudikatzen du collage bat, ez? Arteaz arduratu da beti nirekin ibili dena Mikel Arratxe, oso gusto oneko tipua da, eta bera musikariare bada, orduan, disiplina biak nik uste dut, bertatik ezagutzeak ere igartzen dela emaitzean. Eta ikusten da, ez dut ekarri, baina ikusten da Lautada... Sartuko dugu diren bat postpon. Ikusten da, nire argazki bada, baina ikusten da Lautada da, Araban hor, Duranan, eta baditu horrelako tira moduko batzuk, errombo edo, errombo, ez dakit.
zera, bai, bai, eta urrekarak dira, ez, aurretik, zilarra, eta orain ja pixkat urrerutz bezala, eta kolaz moduko bat irudikatzen du, plastikoa dago, eta ematen du pixka bat hor egin dugula, hemendik eta handik eta pegatu, eta osotasun bat eman, ez? Eta bai, oso dotore geratu da, bai, eta bai, pixkat duztu, bai jasotzen da bela hori, venga, guazen saiatzera hau osatzen, ez? Eta hau hemendik eta hau hemendik pegatuta, tan, ia egin dezakegun disko bat. Eta ekleptizismoa baita ere islatzen du nolabait, no? Edo bidai hori ezberdintasunekin. Bale, esan dugu oholtza gainean igoko zarela, baina baita ere oholtza azpian zauz Ahotseneako kontzertuak antolatzen. Nola kudeatu hori guztia? Zetik zenbat pertsona edo zenbat talde igoko dira egun hauetan? Bai, 57. Bai, eta lehen gehiago egotze ziren, Ni nago Ahotsenean duela 3 urtetik, heldu nintzen ustez ja, plana oso egina zegoen terreno batera, ordurako Ahotseneak urte pila bat zeramatzan martxan, aurten 15. urte hurrena du gainera, baina justo 2020a zen, eta 2020a badakigu urte arraro izan zen, orduan, de repente ez nekan gidoirik, eta baina aurrera egin zuen. Eta bai, aurten egon dira, aurten berreskuratu da ikasle egoitza, orduan lehenengo egunean ezik, beste egun guztietan bai egongo direla 10 talde goizetik gauera, eta gero Ahotseneak ditu 2 zutabe, bata da Ahotsenea zuzenekoak, disko aurkezpenak, eta Ahotsenea solasaldiak, eta horria daude ateraien liburu aurkezpenak, eta horre denetari dago, eta ia 70 liburu aurkeztuko dira. Eta nola egiten den? Esaten dizut, aurretik ja, berak bazeukaten lan egiteko modu bat, izen emate bat zabaltzen da, eta hor pixkanaka joaten zara puzzlea osatzen, ordutegiak osatzen, eta gero daukagu lantalde eder bat, dago zor pulseko lankideak, produkzio guztiaz pixka bat hori alderdi teknikoagoaz eta arduratzen direnak, eta denon artean, egiten da, azkenean egiten da. Aurrez egin behar da igual lan gehiago, eta gero ja sokako egunetan, irtetzen diran gora berak eta saiatu kudeatzen alik eta ondoen. Baina egon behar da momentu bat, non badirudi ez dala aterako eta gero dan ateratzen da, ez da? Bai, badaude momentu batzuk, eta ateak zabaltzen dira, sokakoak, eta ja ikusten duzu, bitu kontzertu hau egin da, eta ditu zenbat jende datorren, eta arare bai, eta gero irtetzen da, eta nahi dut pentsatzea, gozatzen dela, bai goian, bai behian, ez? Hori ziur, baina bai momentuan agian gero ja erlasatuta geratzen zarenean, esaten duzu, nire lan noa dau. Bai. Hori, hala ere ez duzu guztiz konektatzen momentu batean ere, beti egon behar zara pixka bat hor. Baina lasaitasun hori ere badagoela oinarri bat, oinarri sendo bat, eta ez zaudela zu bakarrik munduaren aurrean, ez? Eta argi dago gainera Durangoko azoka kriston egitaragoa daukala eta familia handia eta itzela izan behar zariela zentzu horretan, oso argi dago. Bai, eta elkarlana oinarrizkoa, gure elkarlana, gehi sortzaileek ere nahi izatea gure plazetan parte hartzea, klaro, hori ere, eta hori guai dago, nik uste dut sortzailea bazara normalena da Durangon egon nahi izatea, eta behin Durangon egon da, baita ere, eukitzea txoko bat zure lan hori nola egin dozun azaldu, prozesu guzti hori zaleekin edo kulturzaleekin konpartitzeko, ez? Eta nik uste dut hori zale bezala oso gako handi bat dela, ez? Jakitea zelan dagoen horren atzean, ez? Nola iritsi zaren eskuartean eukitzera liburu hori. Bai, eta beste dimensio bat hartzen dago, ez? Egia da gainera guztiz Durangoko azoka Euskal Herriko kultura ekitaldirik ziurrenik potentena eta referentena badela. Baina zuk barrutik eta kanpotik ikusten duzula, nola ikusten duzu eta aurtengo leloa hartuz, euskal kulturaren estanda hori, nola uste duzu, zein momentutan gaudela edo? Bueno, euskal kulturak behar du egon erne eta esna. Bai da gizarte guztiaren nik uste erantzukizuna, ez da bakarrik Durangoko azokarena, ez da bakarrik instituzioena, eta ez da bakarrik sortzaileena, eta ez da horre empatia ariketa bat nik uste dut inbardala etengabekoa, eta elkarren berri izan, elkarren lekuan jarri, eta ikusi
nola egin honek iraun dezan. Ez da, eta bai, barrutik eta kanpotik, baina nik uste dut Euskalduna bazara pixkat ikusi dezakezula eta sentitu dezakezula beti dagoela zer egina, badagoela muskuloa, baina horri eragin egin behar zaiola, ez? Eta bai, gero hori, azkenean nik uste dela kulturari ze garrantzia eman nahi zaion, sortzaileei ze garrantzia eman nahi diogun mundu hontan, eta ia benetan nahi ditugun, ez? Presente, eta nola egin jarrai dezaten sortzen, eta bai, ez da bat ere erreza, hor badago jende asko zeragoa pentsatu dezaten. Hemen gau zerbait hartzen eta sola saldi lasai batean. Baina egia da esan duzuna orain kultura orokorrean dagoela txarto, beraz, euskal kultura agian murritzagoa dela, jende gitxiago garelako, ezta, are gehiago zaindu beharko litzateke, eta horreko horazit hitz egiten ari zinenen, Euskal Aldian bakarrik agian ez, ezta, horrelako gauzak, nolabait instituzioen babesa pizkat handitzea zentzu horretan edo interesgarria litzatekela edo garrantzitsua. Bai, hori da, diru publikoa jarri behar da noski nire ustez, bai. Claro, hori ni kulturzalea naiz eta hori esango dut. Baina, uste dut, pixka zentzuduna den orok badakiela oso, badala, herri baten termometrua, ez? Zelako sorkuntza hon, eta hemen dago kriston sorkuntza. Baina, hori, eman behar zaio, balio hori eta mimatu behar dira sortzaileak gehiago, euren bizi baldintzak hobetu, dudarik gabe, bai, oraindik badago asko egiteko, adibidez lanartea sortu da, lanartea elkartea, euskal sortzaileen elkartea, ez? Pixkat duintasun horretara bideratuz. Lanartea, esan duzu, jendeak entzuten ari jendeak ezagutzen ez badu, lanartea. Lanartea, bai. Pixkat, autonomo izaeratik hurbilago edo daudenak profesionalak diren sortzaile horiei babes bat emateko, musikari elkarteare badago, musikarien aldetik ez, eta baina hori, askotan, basikoa da hori, saretzeare bai ez, eta baina diru publikoa noski baietz. Gainera, agian pentsatzea garrantzizkoa dela, edo ulertzea mundu guztiarentzat ez bakarrik sortzaileentzat, baizik eta gero arte hori kontsumitu, nahiz eta kontsumitu agian hitzik egokien hasi izan, guztiontzat dela. Gero nik entzun dut nahiko, 40 eta pandemia garaian gero esaten zen, orain bai behar duzue artea, ezta? Ez gara horretara llegatu behar, eta artistak ez dira egon behar beren lanak oparitzaten daten. Bai, horre dago beste gai potolo bat ere ez, eta da sarearekin batera edukiak nola egiten ditugun, eta nola nahi ditugun jaso ere bai, eta musikaren sektorean adibidez bai dago gogoeta bat, eta da zer egingo dugu, adibidez streamingari nola aurre egin, badaudelako pila plataforma doainik eskaintzen dutenak edukia, eta hortik oso gutxi iriste zaio musikariari adibidez. Eta, diskoak ez ditugu lehen bezain beste salduko, baina pentsatu beharko dugu bestela nola egin, eta nola egin musikariei ordaintzeko moduren baten, edo bentsat azkenean hori dalako, dirua dalako, balioa ematen dion duintasuna baina horrela ulertzen dugu eta behar dugu bizitzeko dirua, ez? Nola egin dezaket sortzaile horreri adierazteko nire atxikimendua emateko, ez? Hori da, igual, beste gogoetako bat, denborak esango du, baina, lehenengo guk eman behar diogu balioa, noski, eta ulertarazi jendeari, zelan daukan, ez? Disko bat ateratzeak, eta Euskarri ezberdinak bilatu baita ere orain kasetak berriro modan jartzen ari dira batean, eta agian da nolabait eskaintzeko zerbait ezberdina, bestela interneten bidez edo entzun dezakezulako. Eta gero gogoratu dut baita ere musikari lagun batek egon zala Ainara Legardonek ematen dituen asesorietan, eta Ainara Legardonek kritikatzen duela ez gai, baina helburua edo azkenengo hausnarketa baita dela egin beharko zara esgaekoa zure dirua jaso ahal izateko. Naiz eta ez den bidezkoena, ez da paradosa, beste paradosa bat, ez da. Kontra esan asko daude, eta Ainara berak esaten du, berak nahi duela barrutik aldatu. Claro. Azkidea, eta egiten du aholkularitza lan izugarria, eta berari esker, uste dut Euskal Herrian dago kriston hori
privilegio eukitzea bera bezalako persona bat, hainbeste dakiena horretaz, eta bai, ez gai, da beste gai potolo bat. Beste meloi handi bat, urrengo ziruliruirako. Bai, hori da, ikarri hainada berak esan betzen. Ez. Tira, gero beste, emakumeen ikusgarritasunaren inguruan baita ere, hainbat urte daramatzazu musikan, nola ikusten duzu bilakaera bat ikusi duzu, baita ere egon zara horren alde lanean, beraz, horrezagatik galdetzen dutzut. Bai, gauzak badoaz aldatzen ikusten dut poliki, baina, badoazela aldatzen uste dut. Nik uste dut emakumeok oroar ari garala ikasten, egin dezakegula nahi dugun hori, bintzat nahi dugun horren bila lan egin dezakegula edo lortu dezakegula, ez? Eta, referenteak egitzea ze garrantzitsua da, ikustea zerbait beste gorputz batek egiten duenean, gorputz hori duenak ere esaten du, nik ere egin dezaketa. Nik uste hori oso lagungarria dela, eukitzea referenteak, holtza gainean, holtza azpian ere bai, baina oraindik terreno asko daude konkistatzeke. Batez ere, nik uste holtza gainean ja ikusten ditugula rol diferenteak, instrumentu diferenteak jotzen, eta argi teknikariak ere badaude geroz da gehiago, soinu teknikariak ere badaude geroz da gehiago, hala ere oraindik gutxiengo bagara, ni joaten naizenean boloak ematera, oraindik ere orokorrean ni izaten naiz emakume bakarra, eta dagonean beste bat, segituan konturatzen zara, dagoela horrela da, zure lenguaia hitz egiten duen beste persona bat, edo zu bezalako bibentziak eduki dituen beste persona bat, eta hori da beste zera horietako bat, etengabe ere alerta egon behar zarana, baina nik uste dut ari garala ulertzen elkarrekin egin behar dugula, eta emakumeak elkartu behar garala, eta elkar babestu behar dugula, hori ere geroz da gehiago ikusten da uste dut, eta hemen ere Euskal Herrian emakume musikariak elkarrekin kolaborazio asko eginez, babesa emanez, veterano direnei gaztei esku bat emanez, eta oso politak ikusten ari naiz, bai. Ez dakit hori harremantzen den, zuk zure lehenengo etapan nolabait esateko egon zara hainbat taldetan, eta gero 2017an uste dut dela baita ere, zure bakarkako lana hasten duzu, zerk mugitzen zaitu bakarkako proiektu hori hastera? Ni nentorren apokaeriaren fasea, taldea bukatu zen, eta hor egon nintzen urte batzuetan, bukatu horretik, edo horri pas batean egon ginela, hasi ginen beste gauza batzuetan parte hartzen, eta momentu batean talde pila batetan nenbilen, pila baten ensaio, karretera, eta pixkat nekatu egin nintzen, eta orduan erabaki nuen pixka bat geratzea, eta sentitu nuen beharra nire gauza kontatzeko berriro. Eta horra hasi nintzen imaginatzen, igual ingo dut taldetxo bat, eta inguratuko ditu taldekide batzuk, musikari batzuk, eta behar bat ja nire ipuina kontatzeko. Hori da, zure ipuina guztiz horrezagatik harremandu dut pizka eta horreko baita ere, ez da esatik, orain nire lana egin dut. Eta zure, eske guai dago, zuk itzen dozu nian kantu bat, zu nahi dozu mundua sortzen dozu, zu zara agintzen daben bakarra, eta saiatzen zara dominatzen kantua, beste batzutan kantua dominatzen zaituzu, baina hor dago joku hori, eta adiktibua bada, ez? Eta hor horixe, eta momentu horretan bizi nituen bizitzako aldaketak, eta hor daude, ez? Letra horietan, azkenean da zure biografia bat ere, ez? Ikusten duzu nola zure sasoi diferenteak nola pasa dituzun, musikaren bitartez, hitzen bitartez, eta horrela beharrak deituta, eta gero baita ere, gogoa ere gauza berriak egiteko, proiektu berriak sortzeko. Eta orain 15. urte horrena dela Napoka hiria, irakurri dut artikulu batena, 2022 da 15. urte horrena. Pentsau.
Claro, hori zure mapa, soinu mapa horretan, orain pentsatuta, efemerideak, kanariaren abestia hartuta, nola sentitzen zara, ez da? Joe, 15 urte. Bai, izango dira. Ez dakit izan lehenengo maketa, 2000 eta igual 13an, igual bai, atara gendun 13an, izan lehike bai, 17-18 urtekin. Ez dakit zen, oso esati 15 urte. Orain etzerako eramango usau pentsatzeko, baina bai, hori. Ez dakit, eske, bitxu ze gaztea ginen, tio. Bai, noski. Espiritu gauza da hori. Espiritua da. Bai, baina, bueno, hor bai dauze inkonstientzia hori, ez? Claro, bai. Baina ilusio asko ere bai, eta... Bai, ez dakit, mundu berri batera zoazenean edo, ez? Prozea berri batera, ilusio horiek, bai gogoratzen ditu dela, beldurrak ere gogoratzen ditut. Baina, bai, oso horretxapen politak, eta gero hor napokeriarekin hasi ginen gainera, eta hori izan da gure eskola, ez? Horran genituen 12 urte edo 10 urte egin genituen. Eta horrik hasi genuen zer zen, disko bat egitea, grabatzea, bidaiatzea genuen pila bat. Eta hor kokeinekin adibidez, kokeinek, beraiek zeukaten kontzertu bat, beti esate ziguten nahi genuen jo beraiekin aurretik, eta hor hasi ginen ezagutzen eszena, ez? Eta bitu hori da, duteko, ez dakit nor, hori da, bai. Oso horitzapen polita ditut, bai. Eskola, esan duzun bai. Eta orain bai bakarkako proiektua da, baina zaude bakarrik. Musikari batzuk badira zurekin, ez da, beti holtz gainean, edo ez dakit ere. Bai, nik beti eduki ditut lagun oso onak, hori argi eduki dut, nerekin, jente hona biadot eta dakiena, ni baino goio dakiena, nik ere ikasteko, eta bai, orain ere bai, gaina diskontan, diskoa grabatu dugu, montatu dugu Joseba Balestenak eta Biok estudio bat, Gako Beltz Hit Factoria. Eta... Zelako izenak asmatzen dituzuen, ederrak. Hitak baino ez, hitak eta punto. Eta, pixkan sortu dugu helburua zen konpartitzeko leku bat eukitzia, gure gauzak grabatu ahal izateko, lasai, gure modura, eta gero baita ere, gure lagun eta musikari idoloekin eta bidean ezagutzen ditugun jentiakin, eukitzeko leku bat, konpartitzeko musikia, eta diskontan ere pila jende pasatu da. Izan da oso polita, oso elkarlan handia egon da, aurretik egin genuen lan dexente, aurreprodukzio lan dexente, asko finduta kantuak eta bar, hor egon ginen Joseba Balestena, gero Ibai Gogortza ere bai, eta Hirurok hor buelta asko ematen kantu behi. Eta gero izan zen, joan pentsatzen ia zeinekin zer egin, eta hola joan gara osatzen kantu bakoitza. Kantu bakoitza ditu musikari ezberdinak, eta oso polita izan da, grabazioa oso polita, oso berezixa, eta oso zera hona lagadezku, oso gustu hona lagadezku. Eta orduan, beste premisa bazan, ia ez dugun izorratzen, hemen bizi izan dugun, grabazioan egon dian momentu politoiek, nasketekin eta ez ditugun izorratzen. Eta nik uste dut igartzen dela zuzeneko bat dagoela, azkenean dena elkarrekin bentsat oinarriak eta gitarrak elkarrekin grabatu ditugu, eta gero joan gara beste gauzatxo batzuk sartzen, baina oso grabazio bizia izan da, eta hori izan helburua. Hori ere, ia lautadan bertan diskoan zehar, entzuleak jasotzen daben, bai. Peru Galbetek ere aipatzen zigun hori perfekzioa baino agian garrantzitsua zala organikoa dan hori entzutea, ezta? Nondik zetorren soinua eta nondik grabatuta dagoen eta horrelako matiz txiki horiek. Bai, hori da gusto kontua. Bai. Niri gustatzen jata hori, bai, izatea pixkate, bai, igartzea hor humano badagoela, gizaki badagoela, jotzen momentuan, eta bai, gero zuzenekoak gauza polita eskaintzen dizkizu, lagatzen baduzu ere momentuari erabakitzen, claro, dena ez badakazu kontrolpean, askoz niretzako aberasgarriagoa da, gu badaukagu zer dugun irentzi dago kantu bat, da ez genekien noiz bukatuko zen. Ordan hor, pin, pan, eta venga orain, eta, claro, momentu baten,
Guztot, Ibairi soka bat apurtzen zai, orduan laga egiten du jotzeari, zindulako, ez dakiz zer, eta entzuten da, derrepente gitarra desagertzen dela, edo, bai, eta bukaera improvisatua, eta gero, gauzat, oso improvisatua izan arren momentuan, gero denborak egiten du, egonkortzen du, eta ea horrela da, ez duzu ulertzen beste modu batera, egia da, ea nola errepikatzen duzun zure buruan, ja, da horrela, ez? Baina holako gauzak sortzen dira askotan nahi gabe, ez? Eta askotan diranak akatsak edo teorian akatsa direnak, desafinatu da dago ez dakiz zer, edo ez doa tempoan, edo joan barko litzateken horretan, gero bere izaera propioa hartzen dau. Eta pertsonalitate handia baita ere. Bai, horrela da. Osea, ia idazten duzu horrela da, kolore hori dauka, puntu hori dauka, eta hori da kantua. Eta listo, eta gauza batzuk ezingo dituzu berriro jo horrela, seguru, ez zara persona berdina, ez dakizu nola egin zenuen ere, ez? Baina bai, eta gero asko jolastu dugu, saiatu gara soinuarekin ere jolasten, beste gorputz batzuk ematen, ez dakit, naiz gogoratzen ere, baina reamplifikatzen gitarrak, edo ahotseari ere pila buelta eman, edo hemen bateriaz gain beste bateria bat, edo perkusio batzuk, eta azkenean dialogatzen jarri gauza diferentiak. Eta holan, nik uste dut, da holan oso aberatsa zentzu horretan ere da gauza asko, bezala. Gero denborarekin unifikatzen direnak, baina egonda hori, kolax hori lehen komentatu dugun azalean, egonda desente soinuan ere bai. Eta zuzenekoen asko dastatu duzue dagoeneko, kolax moduko hau? Zelan, diskoa zuzenean, bai, seginan urrian, lehenengo kontzertu egin genuen da badaban. Eta batzuk euki ditu, eta oso ondo. Gustura, super gustora, bai. Eta gero, agian zuzenekoan beste impro berri bat sartzen delako abesti bakoitzaren barruan ez da, edo momentuko... Bai, gero hori, diskoa da gauza bat, eta gero zuzenekoa beste bada. Eta horbe, igual saiatzen gara, esentzia bere horretan ekartzen, zuzenekora, eta baina, nik uste nahiko biziri dagoela eta nahiko rekonoziblea dela kantuak eta saiatu gara mantentzen. Gutxien ez? Bai. Joaten dara kontzertura rekonozituko ditu, bai. Letra badago eta estruktura badago, bai. Bestela eskatu beharko da. Bai, jendea horrola zeinote da. Ondo legoke ere, baita ere. Ez baina oso interesgarria iruditu zait, da baita ere garrantzitsua agian gizartea edo orokorrean, ez gizarte guztia, baina agian bai modan dago edo orokorragoa da, HD, full HD ez dakiz ere, orduan perfekzionismo hori eremu guztietara eramatea. Eta beraz, akatz horretatik ikastea edo, da zuk esan duzuna, iritzi bat da, baina guztiz adoz nagoela zuk esan dagoarekin, gizaki batek egin du. Bai, eta gero perfekzioa hori ez zaila den, perfekzioa zer da perfekzioa, ez? Eta zertarako. Bai, guk holan egiten dugu, baina, moduak eta modu daude egiteko, eta, naiz eta superproduzitua izan disko bat, gero suposatzen zuzenean, naiz eta berbera izan, edo imaginatu disparatuta eraman, edo zuzenekoa da eta den aldatzen da, ez? Aretoak ere eragiten du, nun jartzen zaren, ezkerran jartzen bazara, eskuman jartzen bazara, hori beti izango da zerbait berria, nik uste dut, ez? Eta, entzunaldiak diren bezala, naiz eta beti kasko berdinekin entzun, personak ere aldatzen gara, humora aldatzen zaigu, eta aldarta aldatzen zaigu, eta hori polita da ere, bai, baina berri irakurtzen dituzu, ez, gauzak, beste modu batera ikusten dituzu, bai. Eta Miren Narbaiza Oholtzaren gainean zuzenekoan dagoenean, bada jendea guztiz transformatzen dena, edo ez duena gogoratzen, Miren Narbaiza, Mize bakarrik izango litzatek, edo zuk nola bizitzen duzu orgoitik katarsi moduko hori, edo ez dakit bakoitzaren. Bai, bueno... Kanpotik ikusita, kriston ondo. Bai, ondo, bai. Nik ez dakit, personaia eta personajea eta hori, persona eta personaiaren ez dakit dagoen aldaketa handia. Bai, niri eskatzen dit konzentrazio bat. Eskatzen dit, bestela ezin dut... Ez dakit, ez banago kantuaren barruan, gatxagoa da kontzertu bat ematea, oro har.
eta uste dut dela klabe, ez dela, kontua zer da, konzentrazioa, eta nik bai igartzen dut azkenengo temporadan konzentratzea kostatzen zaidala, eta diskoaren prozesuan ere kostatu zait, konzentrazio hori oso bulkadak ditut, bai sortzerako momentuan, eta bai gero egin dudan hori bukatzeko eta buelta asko ematen dizkiot, baina tarteka, eta bai, orduan egia da kontzertutan, igual bai da momentu bakarrenetarikoa nagoena zerbaitetan, hasieratik bukaerara, burua oso azkar dabil beti, baina bai da igual boloak bai dirala, bai ala bai hor egon behar zara, eta hasieratik bukaerara eta gauza kontatu behar dituzu. Eta ez bazaude kantuaren barrenean, nik uste dut askoz ere zailagoa, niri behintzat askoz ere zailagoa, ze hori, mensaje badakat, eta egia esan oso ondo ari naiz pasatzen kontzertuetan, bai, eta gero nik uste dut kantu berria diranean beti ematen dizu puntxa handia, ez? Eta bai, gero hori talde oso polita osatu dugu, seikotean joaten gara, eta bai, ari gara hori baita ere elkar ezagutzen, eta kontzertua ulertzen ere bai, ze kontzertua ere ulertu egin behar dozu, ez? Orden badago, hori da dauden gora berak, eta ari gara orain probatzen, ez? Hau honekin guai dau, baina hor ez dakit ez dan gehiagi geisten kontzertua, edo kantu zarrak igual hasten zara jotzen eta nik egartzen dut energia nola aldatzen zaidan, ez? Kantu berrekin daukat hor, aurpegi bat eta olako batean, zergatik, igual hori ja pasatu zen, ez? Eta igual ekartzen duzu, baina igual ez da momentua, hor daude, hori egin ala, joaten zala hor pixkat kaio hartzen eta puzzlea guai osatzen. Eta gero publikoaren irakurmena oso garrantzitsu ere ditzen zen, agian funtzionatu ez duen zerbaitek, jotzen duzu beste leku batean eta egongo dira hor soratzen. Bai. Egia da, egiten baduzu, guai dago kontzertu bat bera, errepikatzein batetan, ze publikoak batzuetan erantzuten du nahiko antzeko gauza batzuekin, ez? Orduan, baina behar duzu euki lagin bat, hainbat lagin, eta horrekin esan, marretik behatzitan hau pasatu da, ez? Eta, igual horregatik da, probatuko dugu aldatzen, eta igual, begira, hori izan, ez? Lehenengo azkena jarri eta kitxo. Eta gero zuri ere zer eskatzen dizun gorputzak, ez momentuan, nik hau ez da nahi hemen, aldatuko eta benga aldatu. Intuizioa, hor momentu intuizioa hasi ondo da. Gorputzak esaten dut dana, entzunin biajako, baina gorputzak esaten da. Mize baita ere irakurri dut, zuk izena aukeratu zenuela, Mize, txikitatik gustatzen zitzaizulako nolabait sonaritate hori. Maizen. Maiz, bale. Bale, hauskatzeko era egotea, nik eskolan ikasi nuen maiz, zela xaguak pluralean eta ezin nuen zinetxi, Maus, maiz, eta maiz, ze polita, eta maiz euskaraz badu gainera, ez? Esan nahia, eta horregatik aukeratu nuen maiz. Baina, Mize ere guai dago. Hori, galetu nahi nizun baita ere, badirudi delako, esan nahiak pisua daukala zuretzat, baina hitzen sonoritateak are gehiago, hitzak hotsak gisa, lautada baita ere oso sonoritate ederra dauka, ez dakit. Maizek duena, gustatzen zait, horrela oskatuta, sonoritatea da gustatzen zaidana. Sonoritatea da gustatzen zaidana, maiz. Eta lautada, lautada da, begira, basieran zen lautadan, eta gero kendu nion enea. Baina honintzen buelta asko ematen, ze pixka sosoa iruditzen zitzaidan, baina ez nuen ezer roberik aurkitzen eta gainera kontrolatu nintzen bazuela zentzu handia, hori eramatea diskoaren izenburua hori izan biazala, ze espazioak asko eragin duelako diskoaren horretan eta gero niri sonoritateak asko, letrak egiten ditudanean eta asko gustatzen zait, grima eman gabe, izan gabe ere gauza bat ola ez dakiz zer. Esan nahi dut, eske gero hasten gara egiten gauza batzuk eta gu ez gara horiek. Baita ere izan behar da pixkat zurekin pixkat koherentzia minimo bat egon behar da zuk nola hitz egiten duzun eta ez naiz hasiko erabiltzen hitza, egin izan dut askotan, baina anarik behin esan zidan hori eta egia da, ez? Zuk ez baduzu esaten hitz bat ez baduzu egunerokoan erabiltzen,
bueno, karo jarri dezakezula kantu baten, baina zuk erabiltzen dituzun hitzak jartzen badituzu kantuetan, askoz naturalagoa da ere bai, ez? Eta nik uste dut naturalidadea be dela, bueno, kantuetan pixo handia daukala, zu zara kantatzen duen hori, eta zu be identifikatuta sentitu behar zera esaten dituzun gauzekin, eta defendatu behar dituzu kantu horiek, ez? Orduan bai gustatzen zaiz sonoridade zera hori, baina naturalidadearekin ere, naturalidadea galdu gabe, bai. Baina eske hain gauza aberatsa ditugu euskeraz, ez? Ditugu hain hitz, bai, esan dut oso jolas politak egin daitezke, errimekin, eta bai, tempoak, kadentziak, eta gustatzen zait horrekin jolastea, bai, eta gero adibidez, diskontan ere, badaude gauzatzuk landuak direnak, mintzairan adibidez, hor eman izkion buelta deixente letreri, baina gero beste batzuk, joan nintzen idazten, eta ez dira igual hain landuak, baina bai, botaka moduan ineban, idatzi, eta gero hasi probatzen gauzen gainean, eta ikusi horrela ondo zeudela, ez? Eta horren alde egin, momentuan irten zitzaidan hori errespetatu, eta holan joan daia diskora, eta jazta, batzutan izan nahi dut agolako hurbilago, igual kale konversazio batetik, edo hausnarketa batetik hola lagun batekin zaudela, eta horrek ere ematen dio indarra, eta gordinagoa moduan da, edo zuzenagoa da, eta hori. Eta argiagoa, eta listo, hau eta hau, esan nahi dut, kitxo. Ez dago deskodifikatu beharrik, zakizu? Ez, eta gainera sonoritate hori esan duzuna euskeran, eske da hori, ez zara sartu behar hiztegian hitz oso zail bat bilatzen lortzeko. Eske hori, nik uste dut alde batetik guai dauala, eta, igual egin behar bat bada, batez ere igual, idazlea bazara, ez, edo, hizkuntza berari, bizirik mantentzea, eta izan daiteke zarrak erabiliz, hitz berriak sortuz, edo kaleko hitzak ekarriz, baina hor jolas hori egon behar dela, nahi baldin badugu hizkuntza batek hor bizi jarraitzea, ez? Osea, egon behar da konektatuta nik uste dut kaleari, eta egon behar da konektatuta hiztegiari edo, nire gustatzen zait letrak idazten ditudanean, askotan nahi dut esan zerbait, baina ez dakit ze hitz dagoen edo baote dagoen hitz hori. Gustatzen zait bilatzea, eta gero, hau da, nik hau hitz hau ezagutzen nuen, baina ez nuen erabiltzen horrela, ez? Eta, erra, eta nik erra, bale, eta gero ikusten duzu, honek erabili du, horrek ere erabili du, klaro, egun nahi zuten esan. Eta oso basikoa jende asko nintza, baina niretzako ez, darduan, azten naiz erabiltzen hitz hori, nik ere aberasteko nire hiztegia, ez? Eta hizkuntzaren alde baita ere nolabait hori egiten ari zara. Ez dakit, baina behintzat erabili, ez? Hori da. Hori da egin daiteken gauzarik ederrena. Eta gero galituko nizun, eske atzo izan genuen Peru Galbete esaten berak sortzen zuela errealitatea aldatzeko beharrak bultzatzen zuelako. Ez dakit, zu zergatik sortzen duzu, zergatik sortzen du Miren Arbaitzak. Peru. Ja, intentzu bat, zentzu honenean baita ere. Bai. Jo, ez dakit. Niri gustatzen zait uste dut kantuak egitea. Batez ere gustatzen zait kantuak egiteko jolas hori, imaginatzen dut zerbait egin nahiko nukela, ez dakit nolakoa dena zerbait entzun dudalako eta ala, ze guai. Eta nik uste lehenengo dala jolasa, eta eske da, kantugintza nik uste dabilenak badakila dala oso gauza adiktiboa, kantu bat egitea igual ez da zaila, baina kantu on bat egitea, hobeintza zuetzako, ez? Dana ona hor bai dagoela, igual, ingenieria pixka gehiago egon behar da, eta ez dakit, ez da inoiz amaitzen, ez? Eta bai gustatzen zait hori. Gero igual sartzen da mezua, ez? Eta hor ja da hitzak nora nahi dituzun bideratu, eta bar. Nik igual diskonekin bai, igual pixka gehiago bai mezuak edo hori, ez? Igual badaude mezu batzuk, ez dakit, gero gauza batzu dira oso personalak, beste batzuk dira amorrutik eta irten diran gauzak, eta bai, suposatzen Peruk esan da bai, hori dala, edo behintzat nahiko zenuken mundu horretara bideratzea, ez? Nik uste dut danok itxen dugula
edo uste dugula guk egiten dugun horrek, osea, falta dela hori, ez? Eta horregatik ateratzen duzula, ez erratik, bueno, horrutxune hori, tak, betetzeko. Bukatzeko, denbora askoz gehiago egongo nintzateke zurekin berbetan, baina Durangoko azokan gaudenez eta zu oholtza gainean egon behar zarenez, gainera, gomendatuko dizkiguzu barkatu libururen bat edo? Bai, bai daukat gogoa erosteko Igelak argitaratu du Kate Tempest poeta eta musikariaren liburu bat, Antzinako berriak, euskarara ekarri dutena. Eta hori, bai, hori nahiko nuke. Gero badago novela grafiko bat ere, ni ez naiz Mikel Laboa, ustut, agortu egin dela gainera. Baina hori ere nahiko nuke, bai, Arkaitzkano, Unai Iturriaga eta Joseba Larratxek, ustut, elkarrekin hirurek egin dute hori lan hori. Eta oraintxe horiek etortzen zaizkit burura. Oso gomendio ona, ni lehenengoaz nuen ezagutzen, apuntatuko dut eta Mikel Laboarena gehiago dagoeneko. Bale, miren bukatzeko, konta iguzu, ez dakit kontzerturen bat daukazun, gaurkoaz gain, eta jendea adi egon dadin. Bai, daukagu, maizekin daukagu rengoa, abenduaren 26 edo 27an, ez dakit data, zehazki, Itziarren egongo gara, eta gero urtarrilean daukagu kokeinekin batera Jimilazen, Pasadenarekin kafeantzokian, eta, bueno, oraingoz uste dut horiek joango gara dana ala esaten, bai, ondo, eta gainera konbo politak, dana lagunekin, osea, hori, jentia torri dadila. Ni jungo naz baita ere. Eskerrik asko, Miren Narbaiza, maiz, jendea jakin desan, hemen egoteagatik, da laster arte, espero. Bai, eskerrik asko zuei eta sorte hon. Eskerrik asko.